Javier jauna, zeure duzu hitza. Ez izango da, udalerrian Oteizak azken hitza bere. Eta azken hitza dala uste dut, hemen. Dala honek gauza onak eta txarrak dut. Hauek zijoan lehen egon pentsetan Eusko liturgian desberdin hori jaso jakena, jaso jakena nire hemen. Ba, gaur, leku askotan, beste hasten danien, halako oharkizun luze bat egiten dabe. Eta ontsa esan dabe, abadiak gero esango luke guztia. Eta gero abadiak berbaldiak ez dugu zer egin, edo entzutako guztia barriro esan, edo jarri eta beste gabe. Dana dala nik idatzita daukat, eta orduan beste barik, irakurri egingo dizuet. Lehenengo eta behin, beno, irakurri bat dan hori, berba bat, adiskide maiteok. Berba batzuk eskatu dauzte gaurko egunaldi honetarako, eta aspaldian euskara irakaskintza mundutik aldendu ni bizi pasan arren neure kalterako. Ezinik ezetzik esan lagun onaren eskabideari ikastola maite honetan. Hiru lau zertzelada baino ez deutsuedaz gaur hemen adierazteko. Abezabeitia Santu Ogibidez euskeriaren ume kutuna izan zen. Berak behinik behin hamar laztantza eduki beti euskeria. Dakizuenez, euskal idazleen artean ez da bera lehenengoa ez bakarra. Gure idazlerik gehienak, edik ez bakarrik ez. Berbaz be agertu izan deuzkue zenbateraino maite izan eben euskeria. Gogoan dugu gure lehenengo idazlearena. Etxepare. Lehengo hatxetan hoi izan estimatzen dukitan. Horai aldiz, hik behar duk ohoria orotan. Bertzeak orok izan dira, bere goien gradora. Orai hura euskara iganen da, bertze ororen gainera. Ezen ere ez lehengo hauxerik ez frantsesa ez bertzerik, orai ez da egin daiten aurkitzen euskaran pare. Lehenengo izateko, ez da harrokeri txikia gure Etxeparerena. Eta gainera horra hor bere leidarrak edo eupadak euskeriari. Euskara jalgiari kanpora, jalgiari plazara, mundura, mundu guztira, eta baita dantzara ere atera nahi izan da euskara. Antzerako sentimentu ederrez agertu jakuz geroago euskal idazlerik gehienak. Axura, Bertsolari Zarakoa, Larramendi, Kartaberaz eta abar. Gure otxanditarra ez da maitasun horretan inoren atzean geldituko. Beraldiko giropean, erromantiku bihotz digunez, amaibari goratuko dugu euskeria. Berba ederra dinotsuz, neure bihotzeko amatxo zarra, antzinako ama euskera, berbeta eder gozo eta leuna, euskera maitagarria, paradisuko hizketa, orbanbanarik garbia. Holako esaera samur asko eta asko aurkitu ginkez Abezabeitiaren olerkietan. Nok ez daki, haren baten ezagunena dan bertso hau eta hemen ikusi eta entzun dugu Euskaldun jai. Ama kutun hau hilzoria ikusten da. Inondiran hileta jotze, geroxta eta negargarratzak egingo deutsoz Felipek euskeriari. Neure bihotzeko amatxo zarra, antzinako ama euskera. Seme leial bat orain datortzu, azken agurra emotera. Hainbeste gerra goitu ezin da, dan hori atzotu zara. Zaurien zauriz galdu galduta, amatxo zoaz hilkera. Begietan, ia ez dut ikusten, tubalen ume zintzorik. Ez dalako gaur hemen entzuten, erderaz baino besterik. Honeixe dauka nire bihotza, nahi gabe zatiriturik. Ez dodalako gure euskera osatuko dan usterik. Mundutik laster joan behar dau ama euskerak bestera. Zergatik aldaiketzut ama bakarrik agonia ez du horretan? Zorkin, zizpuru, negar zurtu, etzini zure oinetan. Parka eskatu semedanentzat bihotzez pena benetan. Zergatik parka eskatu? Arrazabeitiaren ustez, Euskaldunak eurak gabe amaren heriotzaren errua. Arrazoi arraza esango dabe gure hurrengo umiak, izan ginela duda baganik. Edota zoragarriak, jakingo dabiez euskeriagaz dituzan eskubideak, erderazale ginalako egin, galdu zirela guztiak. Geure erruz bada, ekarri dugu heriotzako unea, berbeta eder gozotalehun hau beste munduko atera. Ai, neure ama, gaurko semiak deritxat dagoz ahaztuta, estura honetan lagundutera inor ez da agertuta. Hil zaitez bada, bakar eta soilik paradisuko hizketa. Ama euskera hiltzen baiaku, ondatu jakuz beste euskal ondasun guztiak. Euskera delako errezenentzat euskaldunon ondasunik handiena, gure nortasunaren oinarria. Galdu barri diran foruak eurate, horrexegatik hil jakuz. Agur ilun bat egin deuskue guraso zahar mindegiak. Umezurtz batzuk gelditu gara biluzik forungariak. Jakingo dabez euskeriagaz genduzen eskubideak. Erdera zala ginelako egin gertu zirela guztiak. Euskeriari gorroto eta gozau nahi bere foruak, direla uste dut barru-barrutik, aukerez dira uste zoruak. Izan daiteke hori halan baina, niri ezetz inoz goguak. Bardin euskera bizten ez bada, hiltzat daukadaz foruak. Foruak eta euskeria alkarregaz hain lotuta dagozalako, berak euskeria Gernikako arbolaren oinetan ikusten dau hiltzen. Hor, Gernikako arboliaren oinean dago etsinik, estu eta larri ia ian arnasa bete ezinik. Eta nun duzu zeruko arbola, zuk bere jantzi berdiak, zure erramok biloz dakuztaz, igar eta esker baiak, eskurgariak, hain mingarria, Gaztelako harrak, jan deutzu sustrai guztiak, baita bihotza, baita barruak, azala itxita bestia. Felipe euskeraren egoera ikusita negarti agertzen jaku. Eta begira noz, gure gerozteko immigrazio itzela ez eban hurrendik ikusi. Orduko bere denboran euskera ondino gure herrietan oso gogor egoan, gaurko ikusita Felipe, baina han da uste berak gauzea oso ezezko ikuste bat. Baina Felipe Arrazabitia ez zan negarti hutsa izan. Ekintzaile sutsu eta herrimia baina. Elizetako santuak bai zure suabe arriskuaz egitea zan bere ogibidea, entzun dugunez. Baina bere gogo bihotza euskeraren munduan neukazan beti amezetan. Azti orduetan izan dugu, hala da, bere egitea, bere eginbidea biharra zan. Bere ogibidea, gero hortik kanpora bere bihotza euskera zan. 24 urtekoa zala argitaratu egin eban bere lehenengo olerkia. Harrezkero asko eta askotariko landu zituan eta hainbeste lore jokotara aurkeztu bai bere burua, sarritan gorengo saria jasoaz. Bere lanik gehienak aita Omendiak argitaratu zituan Olerkiek izeneko liburu bat. Bere euskal lanari buruzko heretziak onak izan dira, ia danak. Aho batez aitortu izan da Feliperen euskeriak daukan aberastasuna, jatortasuna. Euskera ona, ugaria, garbia, erraza, herrikoia, edozeinek ulertzekoa. Ez dakit.